Egia esan iruditzait hitzaldi garrantzitsua bat izan dela, zer iruditzait importantea dela honen gai horien inguruko kontzientzia eta piztea eta zabaltzea eta hola, ze askotan gaztek ez gara kontziente ez egiten deun. Aupa, behasain, kaixo denoi, egunon, ze moduz? Bueno, Dami naiz. Nei iruditzen zaidu Dami robota grazia iteo eta baiten zituen hainbat gestu eta entretenigarrik izan die. Eta hola, nik uste ez dela pixutxu egiten. Eta iruditzen zait ideia hona izan dela, ez dakit pixkat alternatiba politero iruditzen zait. Ze hola bintzet, atentzio gehiago jarri lehiki egolako gaietaz eta hola hitz egiten ari genen. Nei gehiena harritu zaitena izan da Ibone kontadona, korrik aitea jun, eta derrepenten kotxe batek harrapau eta... Urtrago bateran datera ginen Zumaiatik Getari aldera korreka. 6 kilometro inguruan, guk ezer ikusi gabe, ezer entzun gabe, batean golpe batek bota ginduen errepide bazterreko muruaren gainetik itsaso aldera. Alegin du nintzen mugitzen, da eskerreko hanka lurrari itxatxita zegoen, kolpe nion hankari eta hemendik bera zegoen hankarik. Horren nintzait importantea lare bai, olako kasu baten, olako pertsona baten esperientzia edo kontatzea. Motoa junintzan lurrea, orduan pentsatu, abiaduran eta ebiste egin balin bazu zorutik, zeuzken hanka guztik, prakak ia kenduta, hankak erreta. Datutatik gehiena zenbat pertsona hil dien istriputan, da nik gutxio pentsatzen nun. Eta nahi gizon piarritu itorrek, nik gutxio pentsatzen. Bai, nire bai. Ikasi baino gehiago nik uste hau ikusita hemendik aurrera igual gauzai buelta gehiago ematen hasiko gala, ze askotan igual ez da zure kulpa, beste baten erruz gaizki zure bizitza hor buko daikela.